ni Maren Intxarbe naiz eta Anderdoen ikastolako bigarren batxilergoko ikaslea naiz. Ni Naroa naiz eta Maren bezala bigarren batxilergoko ikaslea naiz. Anderdeunako ikastolako azkenean urte hauen ibilbideari begira, urak, horien inguruan hausnartuko banuke azkenean urte gogorrak dira, baina egia da hemen asko laguntzen zaituztela nolabait ibilbide horretara egokitzera. Irakasleak ere oso presente daude gure egunerokotasunean. Asko laguntzen gaituzte ikasterako orduan eta zalantza baldin baditugu hor daude beti laguntzeko. Eta horrez gain zailtasunak dituztenei erraztasunak zeiatzen ematen dira. Eta beti daudela gurekin laguntzeko testa. Anderdoen ikastolan azkenean uste dut asko lagundu egiten duela irakasleek gugan daukaten hurbiltasuna. Azkenean ere akademikoki oso ondo, lehen esan dugun bezala, oso ondo bideratzen gaituzte gure etorkizunari begira gauzak hobeto prestatzeko eta etorkizunari begira unibertsitatean azterketak eta presioa ondo eusteatzeko. Bai. Lehen alpatu dugunaren harira hemen ikastolan ere hainbat zerbitzu eskaini egiten dira, nolabait akademikoaz aparte ere zure kurrikuluma pizka bat aberasteko. Eta adibidez, nik monitoretza ikastaroa egiten dut hemen ikastolan. Eta ni ega, eta pasan urtean egiten nuen eta hor, ondat erazitzaidan, klaseak ematen dira eta asko laguntzen du. Eta horrez gain ere ingelesa tituluak ateratzeko hemen eskaini egiten dira zerbitzuak orduan. Hori uste dugu aukera paregabea dela azkenean hemen ikastola jardu. Eta hemen ematen denez ez dugu asko aldatzen edo gure ingurunea. Errezagoa da horrela ere ikastea eta ondo organizatzen. Gure esperientzia ikastolan oso ona izan da, beti sentituen gara oso ondo zainduak eremu honetan, orduan, interesa izatekoan, harremanetan jarri legoko jendearekin, eta animatzen zaituztegu etortzera.